Arratsalde on denoi. Palestina. Hitz hau entzuteak min egiten du. Ezin dugu pentsatu gauza on bat ere hitz honi lotuta. Herri, erresistentzia besterik ez. Hau gertatzen ari dena, han gertatzen ari dena, egunero gure begiekin ikusten duguna ezin da sinistu. Giza eskubideen haustura handiago ezin da ikusi gaur egun. ¿Y quién está llevando a cabo este exterminio? Israel. ¿Y quién colabora activamente en este exterminio? Estados Unidos y Europa. Tenemos que pasar de las palabras a los hechos. ¿Qué podemos hacer nosotras y nosotros? Es urgente. Tenemos que boicotear al Estado de Israel en todos sus aspectos, deportivos y culturales, económicos y políticos. Es urgente. Gora arrautzapeako jaiak. Gora Palestina. Gogoan izan, jaiak ez litzatekeela posible izango, auzoko kolektibo eta bizilagunek egiten duten lanari gabe. Ezta gure merkatariek egiten duten ekarpen ekonomikorik gabe. Horregatik, hemen erostera animatzen zaituztegu.
denda eta merkatariek bizia ematen baitiote auzoari. Aipamen berezia egin nahi diegu Zaraitzu Arategiko Patxi eta Esmeri. Erretiroa hartuko dutelako aurten. Eskerrik asko aurten urte hauetan zehar auzoa egiteagatik. Auzoa bizirik mantentzen duen beste ekimen bat dugu. Elaie gune autogestionatua. Auzolanaren bitartez gizarte hobe baten alde lan egiten dutelako. Eta hori txalotzekoa da. Irolarrioan ere, Errotxapean bizirik dagoen auzoa da. Eta oso arro egiten gaitu Maite Balero futbolariak auzoaren izena kirolaren elitera eraman izan. Hora ekarri nahi dugu, jada gure artean ez dauden lagunak. Haiengatik bereziki disfrutatuko ditugu jaiak. Bestetik, kaleak errespetatzea eta zaborrak komunak erabiltzea eskatu nahi dizuegu. Auzo garbi bat nahi dugu denok. Beraz, esan bezala, asko gozatu, baino argi izan guztion eskubide berdinak ditugula jaiez gozatzeko. Txupinazoa bota baino lehen, mezu garrantzitsu bat eman nahi dizuegu. Errotxapean ez dugu inolako erasorik onartuko. Ez egunerokoan, ez da jai eremuan ere. Guztiontzako jai liberak nahi ditugulako. Eta denok, merezi dugulako baldintza berdinetan gozatzea. Errespetatzen ez dakienari, ez etortzeko exigitzen diogu. Ez zara, ongi etorria gure auzoan. Gora borroka feminista! Gora Errotxapeko jai herrikoia! Antifascista! Gora Errotxapea antirracista! Gora Errotxapeako jaia! Sénégal maa ngi leen di nuyu ci turu Alaaji di wax olof ni lay sénégalais lañ maa ngi kontaan ci yéen ñëpp non raciste tout os non raciste maa ngi kontaan ci yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Elecberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elecberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.